Espina bat bine duten bi partikula ditugula, ondorengo eragila definitzen dugu. Hau ze da, aipatzen dituen, diguten eragila, non hemen txagertzen den N hori, N vektore unitario bat dugun. Zenbat balio du, eragila hau, bider eragila hau, aplikatzen bat dugu, ba, egoera triplete baten gainean, edozein egoera triplete baten gainean. Bueno, egoera triplete bat izan da, orduan badakigu, S zenbaki, S spin osoarekin lotutako S zenbaki kuantikoaren balioa bat dugula, eta MS, ba, edozein bat izan ditekela, eta edozein bat izan nahi du, ba, minus bat, 0 edo bat izan daitekeela. Beraz, egoera tripletea edo zein egoera tripletea horrelako bat daukau. Bueno, orduan, gure lehenengo pausua izango litzateke, azken finean eragila hau zera aplikatu behar dugu, honen gainean da, honen adierazpen bat lortu beharko dugu. Beraz, lehenengo, hemen txaukagun azpi eragile horren adierazpenak lortu beharko ditugu, eta horretarako, erabiltzen badugu erabat estrategia bat orokorra dana, non N vektore unitariako erabiltzen badugu edozein orokorra den bat. Orduan, ba hementxe daukagun S bat biderkaura eskalarra N di dagokion adierazpen orokorra N bat bider S bat X gehi N bi S bat I gehi N iru S bat Z izango genuken. Eta gauza bera S bi bider N erekin. Beraz ikusten duzuenez, hau gauza nahiko zailtzen ari da. Bueno, badago beste estrategia bat egokiago izan daitekena, gauzak laburrago simplifikatzeko, eta zer esanik ez egokiago izan daitekena, gero gauzak bere helburua lortzeko. Guk hasieran, hasiera esaten digute N hori edozein N vektorio unitario bat dugula, esate baterako hauze. Guk N vektorio hori izan da, guk hartu dezakegu guri gehien komenitzen zaigun erreferentzi sistema bat. Beraz, erabat orokorki planteatuta ere, guk jar dezakegu gure Z ardatza Neren gainean. Eta hau ze erabat orokorra da. Ze guri hasieran ematen digute N, eta guk gero aukeratzen dugu guri interesatzen zaigun erreferentzi sistema. Bai? Eta gero horrekin lotutako ba, I eta X ardatzak izango genituzke. Eta klaro, gauzak zer esanik ez asko errazten dira. Ze kasu honetan daukagun N hori izan da, dan Nek bakarrik dauka ba, osai bat, Z osai bat. Eta orduan, S bat, biderkaura eskalarra, N daukagu S bat Z eragila eta S bi biderkaura eskalarra N ba geratzen zaigu S bi Z S bi barkatu Z. Claro, orduan erreferentzi sistema honekin geratzen zaigun S bat bi eragilaren adierazpena ondorengoa dugu 3 S bat Z S bi z minus s bat biderkaura eskalarra s bi. Hoi dugu lehenengo estrategia, bai? N hori ondo, edo erreferentzi sistema ondo aukeratu, ba, alik eta errazena izateko emintxaukagun s bat pirene adierazpena. Gero bigarrena. Bigarrena emintxaukagun triplete egoera dauka s zehaztua. Beraz, albada, S bat bi eragia, S osoa eta S osoaren Z osaren funtzioan adieraztea, horren asko zeharrazago izango litzateke gero ateratzea, aztertzea zein dan horren, edo eragi horren aplikazioa S osoa zehaztua duen eragi baten gainean. Eta kasu honetan nahiko erraza dugu. Ze bai hemen txaukagun hau, eta beste hau, ba, biak adieraz ditzakegu, alde batetik hau adieraz dezakegu S osoaren Z osaren funtzioan. Eta hau adieraz dezakegu baita S osoaren eragilaren funtzioan, bai? Eta zer dela eta, bueno, egin dezagun horren azterpena. Ze, lehenengo eta behin, hementxe daukaguna, adibidez, S
S osoaren karratua da S bat gehi S bi karratu. Eta hau ze garatzen badugu, orduan daukagu S bat karratu, no, hau ze dugu berdin, S karratu, beraz, S karratu da S bat karratu, S bi karratu, bueno, guztietan jarri bat dugu, emintxe daukagun ba, sombrero hori, gehi bi aldiz S bat biderka ura eskalarra S bi. Hemen txagertzen da, S karratu garatzerakoan agertzen da S bat biderka ura eskalarra S bi. Beraz, emetik, askatzen badugu zein den S bat biderka ura eskalarra S bi, ateratzen duguna da bat biren, S osoaren karratuaren eragila, minus S bat karratu, minus S bi karratu eragila. Bueno, hemen txe S bat karratu eta S bi karratuen eragileak dira, baina, karo, elektioan espina beti da berdina. Eta S bat zenbaki kuantikoaren funtzioan jarrita, S bat karratu, izango litzateke S bat karratu, kontuz, hau da eragilea eta hau da zenbaki kuantikoa, bai? S bat karratu, barri jarriko dut, S bat karratu eragilea, S bat zenbaki kuantikoaren funtzioan, da S bat bider S bat gehi bat, H barra karratu. Beraz, espinaren kasuan, non S bat bat biren dugun, hori dugu, iru biren, iru laurden barkatu H barra karratu. Beraz, hemen txe daukagun adierazpena, geratzen zaigun adierazpena, ondoren guad dugu. Bat biren, S karratu eragilea, minus, iru laurden H barra karratu, minus, gauza bera, S bi karratuarekin, beraz, iru biren H barra karratu. Beraz, alde batetia badaukagu hauze. Badauko honen adierazpena. Gero, bestaldetik, honekin gauza bera, baina SZ-arekin. SZ osoa daukagu, S bat, SZ karratu jarriko dugu, da S bat Z, gehi S bi Z, den karratu. Beraz, hau da berdin, S bat Z karratu, gehi S bi Z karratu, gehi bi aldiz, S bat Z, S bi Z. Berriro agertzen da hemen, S bat Z, S bi Z. Eta hori agertzen da, S Z-aren karratua egiterakoan. Beraz, S bat Z, bider, S bi Z, S Z-aren funtzioan adierazita, da bat biren, S Z karratu, minus S bat Z karratu, minus S bi Z karratu. Bueno, elektroaren kasuan, S bat Z da bat H barra biren, edo minus H barra biren, mehau rekarratu egiterakoan beti daukagu H barra zatilao, beraz, minus bat biren, S Z karratu, minus H barra karratu zati bi. Beraz, ja, badaukagu, alde batetik zenba balio duen S bat Z bider S bi Z, gero bestaldetik badakigu zenba balio duen hauze S osoaren funtzioan, S osoaren funtzioan, eta S bat Z bider S bi Z daukagu S osoaren Z osagaren funtzioan, beraz, hemen txasieran ematen ziguten eragile hauze egingo duguna, adieraziko dugu, berradieraziko dugu, baina S osoaren funtzioan eta S osoaren Z osagaiaren funtzioan. Beraz, horretarako, bakarrik egin bat duguna, ordezkatu, lortu ditugun adierazpenak, eta hori egiten badugu, orduan, ondorengoa geratzen zaiguna. S bat bi eragilearen adierazpena, ondorengoa dugu, daukagu, ba, iru biren, S Z karratu, minus S karratu zati bi. Hau da, geratzen zaiguna. Gainera, kontutan hartzen badugu nola aplikatuko dugula S osoa tripetaren gainean aplikatuko dugula eta gure helburua izango da S zenbaki kuantikoa bat izango dala, orduan hau S karratu hori ba, balioko du ba, bi H barra karratu. Bai? Orduan, S karratu eragilea tripleteren gainean aplikatzerakoan bi H barra karratu emoten du. Beraz, hau geratzen zaiguna, da tripletaren gainean, EDS berdin bat duenaren gainean aplikatuta,
Honek ematen duena da, garratu, minus h barra garratu. Beraz, hau da daukagun, tripeten gainean aplikatuta, hau dagoen S bat biren eragiaen adierazpena. Bueno, gure helburua izango denez, gure helburua, bueno, guri eskatzen digutena da, hementxe daukagun eragile hause aplikatzea, daukagun eragile hause aplikatzea, beraz, egingo duguna izango da, eragile hori, bi eragile horren biderkadura, kontutan hartuko ditugu, kontutan izan da, S bat biren eragile hause duguna. Vale, beraz, horretarako, dauzkagunak, hau etxek dira, iru biren SZ karratu, minus iru biren H barra karratu. Bider, iru biren SZ karratu. Eta hau aplikatu godot, edo zintipetan egon gainean, horrek esan edo, ez zenbaki kuantikoa. Bat dala eta MS, izan daiteke, bueno, bat, 0 edo minus bat. Bueno, orduan lehenengo aplikatzen badugu, bat, 0ren gainean aplikatzen badugu, claro, honi da SZ karratu honen gainean aplikatzerakoan, 0 ematen du. Beraz, honen gainean aplikatzerakoan, honek ematen du, 0. Eta gero, bigarrenez, aukeratzen badugu, MS bat edo minus bat izatea, oran, kasu honetan, ba, lehenengo aplikatzen badugu SZ karratu honen gainean aplikatzerakoan, ba, H barra karratu ematen digu dozen kasutan, beraz, lehenengo ekarpen honek ematen duena 0 dugu, beraz, 0 bidera dozen gauza bat, 0 dugu gure. Beraz, hemen txakoan eragilea, edo zen tripeteren gainean aplikatuta, ematen diguna da 0. Beraz, ariketa, holan planteatuta, nahiko erraza dugu, baina bi gauza dira hortaz orduratu, ohartu egin behar garena. Alde batetik, N eragilea, N vektor unitarioak adirazteko, edozein bat izan arren guk ahortu dezakegula gui gehien komenizaikun referentzi sistema, eta gero, bigarrenez, kontuan hartuta, ba, daukagune egoerak tripletea izan da, ez zehaztua duela, eta olakoak S bat bider, S bi biden biderkaura eskalarrak agertzen badira, edo baita S bat zeta bider S bi zeta agertzen badira, orduan hauek S osoaren karratuan eta S osoaren zeta osagien ba, funtzioan, eragin funtzioan adieraz ditzakegula kontuan hartu behar dugu, eta guretzat, ba, asko zere komenigarrioa dira, ze gero aplikatu behar genuelako S osoa zehaztua duen egoera baten gainean. Beraz, bi gauza horiek dira ziren buruan kontutan hartu behar genituenak.